Aberri eguna, aberriaren eguna dugu aurrean. Emozioak eta sentimentuak pizten duen hitzordua da hau. Udalbiltzaren izenean, aitortza gisa, sentimendu horren aitortza gisa, udalbiltzaren agurra helarazi nahi dizuet. Udalbiltza, udal eta udal hautetsien batzarra da, geroz eta gorpuztuago dagoena, geroz eta atxikimendu gehiago jasotzen ari dena. Euskal Herriaren alde lanean aritzeko espazio zabala da gurea. Gaur egun ia 1500 udalbiltzakide gara, hoietatik 183 alkateak, eta udaletxetatik Euskal Herria nazioa dela aldarrikatzea da gure helburuetako bat. Euskal Herria herri zatitua da, 3 administrazioen menpe dagoena. Desitxuratuta nahi duten herria da gurea. Aturritik Ebroraino barne muinetan daramagun 7 leloa errealitatea bihurtzea. 7 eta noski, 8. herrialde handi eta zabal horrekin ere, Euskal diasporarekin, zuekin ere, hain urruti eta era berean hain lotuta sentitzen zaretenekin ere. 4 haizetara barreiatutako euskal komunitatea ere behar dugu gure herria eraikitzeko. Guztion elkarlana, elkarren arteko harremanak eta ekarpenak behar ditugu gure herriaren etorkizuna marrazteko. Udalbiltzako lehendakari bezala baikortasun eta itxaropenaren mezu bat bidali nahi dizuet. Garai itxaropentsuak bizi ditugu. Euskal Herria izan bada. Munduan bagara nor. Ospatu dezagun aberri eguna aurten ere, alaitasunez, emozioz, bakoitzak nahi duen erara, eta erakutsi dezagun herri bat, nazio bat garela, eta euskal herritarrak bezala bizitzeko eskubidea dugula. Erakutsi dezagun munduaren aurrean, euskaldunak bagarela nor. Eta pausoz pauso, urratsez urrats, Euskal Herria eraiki dezagun, aurrera egin dezagun.